Hori, unzozoin. Etxie? A ver, sei brandaza, luego la eta oinez esango dugu Bidegorritik. Gero hor dekogu San Cristobalen, izturin, ez dakigu ondo zer egin, edo atzeko aldetik edo jarraitu bidetik, tramontxu bat. Zertuko duzuen. Atzeko aldetik ez da, ez bada. Hor badakizu San Cristobalen, batzuk, bale? Bale, orduen arraski bat atanda dugu? Bai, venga. Venga, jarri teki begi, handau zenik? Zainen dugu duen Amaia, sartu barro etxo. Ai, batu hau izan behar da, Gabriela,
Gero egon da txintzinagabekoa, gero egon da ETP-ko zentrobi bat. Batxillergotik, baina da dira Bai. Inok ez den kontrolatzen hori. Eta urtearen poderioz amaitzen dute plazarako. Orokorrak izateko. Gero, orokorrak izateko ere. Igerten da pelukiri zetik atorrela? Bai, gasagatu zuen Bai. No, perché guarda, io non
semana ya pasó por ahí. Altamira, Hau, San Cristobal. baina pilo bat ina, Para sair. Iñaki,
Iñaki, desmadre, gente y onda urte. Da igual, leko bardina ya tendrás, así que... Bai, beha, joateko dano que... Llegaos a 9 metros, 20 metros. Vale, bueno. Venga, así estoy. Leko polizia hori, Matatzu. ¡Hola, Berrío! ¡Venga! ¡JK! Joder, se me ha dado tosen, ¿eh? El más joven sigue siendo yo, Qué gustado, tío. Oye, esa entrevista que se le equivoca. Argazkilari bastatxi. Ahora, bueno, está bien, Argaltxoa está bien, pero sería que estuviera más bien. Luego no hay dolor, no hay dolor. Sí, sí.
Hori berbezu, hori zuen, laskillo bai. Listo, gara. Hemen lorrin judu zen da, guk hori Jarri hemen horre alamenean. Hemen horrien da direktu dago, Ez zabaltzeko argazia inbeste. Es que a mí me voy a atrás, déjame hacer eso.
Onantza, erdu. Ona un mesedez. Erdu. Izon, volumena. Bai. Bueno, pentsale orain apur beto entzuten dela. Eguerdion danoi. Gaurko ekitaldi hau antolatu dugu, geuretzat garrantzitsuedan aroa bizitzen ari garelako. Importanti da. Herri konsulta bat eingo dugu. Apirilaren 2an, Busturialdean, herri konsulta eingo da. Erabaki egingo dugu. Baita be, geu, independentistok batzeko, alkarregaz egoteko, gu nik uste dut animoso gauzela. Baina, jakin beharko dunke, geure animoa hobeto transmititen. Hobeto geure ingurura transmititen. Erabakitzeko? Erabakitzeko prest gaude. Erabakitzeko? Bai? Aurrien asko ibitzeko. Bai, Bueno, hola. Venga. Erabakitzeko prest gauz. Bai. Esan dotelez, prest gauz nagusizek garalako. Euskal Estatu independiente bateko herritar izan nahi duzu? Bai. Guk independentistok baietz esango dugu. Arrazoi asko daukaguz independentzia nahi izateko. Laster, hemen, mikro honegaz, esango die 11 arrazoi, 11 lagun desbardinek esan da. Baina nik neure gogokoena esangot. Uste dut, honen barruen arrazoi danak dauzela. Dependentzia eta independentzia balantzan jarri eskero, konpara ezinak die. Independentzia eraikitzailea da. Eta dependentzia aldiz, makala, badakizue, menpean bizitzea da. Historikoki menpean dagoenak daukan askatasun egarriak eraginda sortzen den independentzia gogoa daukagu. Hau altxor bata, kontzientea izatea, bidea egitea, gai izatea bide hau markatzeko eta ondorioz akatsetatik ikasi eta lorpenetara heldu. Prest gaude erabakitzeko, bai, apirilaren 2an, bai esatera joango gara independentistok. Hemen gaude, elkar babesteko, eraikitzeko, animoa transmititeko eta gure esku dago mugimenduari euspena emoteko. Eta orain, dantzarizek aurrezkoa ingo daude.
etorkizuna lantzeko, bide luzea dekogu, astu barik egindako, mila lan mila akordu, geure dantza, geure bertzo, mendi talde edo koru, herria astindu genke, zeru erdi bide zoru, ekinean pasauleik ez, tabernan hainbeste ordu, alde egiteko bada, mila txaki mila modu, baina inok ez dau egingo, geuk egiten ez badugu. Baina inork ez dau egingo, geuk egiten ez badugu. Eskoletan ez deuskue, gure historia azaldu, intereseko irulau, zehaztasun txiki salgu, baina geukartu deitzagun, geure herriari kargu, ez daukagu zertan inoz, gure nortasuna saldu, garenagaz arro izan, eta mundura zabaldu, geureari eustekotan sekula bezapaldu, oraina landu ezkero, geroa hortxe daukagu, oraina landu ezkero, geroa hortxe daukagu. Egun ondan hori, lelau, zuten da? Egun ondan hori lelau, batez behatzokun konparazinun gaurko egun hona dalakon, ez da? Ez dakitz, gaur hemen batu gari zenotatik, zenbatek dako zuien irakurritze Antoine de Saint-Exupéryren Le Petit Prince edo Printze Txikia liburue. Ez eta zenbatek irakurri zuien, benetan liburu horrek merezi dauen patxadigaz. Nik neuk larraitxeri alabazarrenari askotan gauetan, nuizin behin behintzat gauetan irakurtentzat, batez be bizizek irekatzi bitxozen gauzek, gitxik ikasten zuteko eta batez be kontestuen imintzen zuteko, ezta? Eta liburu hori gudotera bili gaur hemen gupe bai gogoeta batzuk berantestu inguruen imintzeko. Bueno, Printze Txiki hau, beran asteroidin bizizaniko, kristalesko kupula baten eukitzen eban gordeta olako larrosa bat, beti egunero berak zain juten ebana. Eta, klaro, estimo handizen eukan. Bai, egun baten lukiz egazdakon, beste pasarte baten lukiz egazdakon berbaldi baten, lukiz etin otzo. Zure arrozarekin igarotako denporak egin zuen arroza hori hain garrantzitsu. Eta hori da, askotan, independentista hori pasate askune bai. Horren beste denpora daro gule, herri honen askatasunegaz eta independentzizegaz amesten, ametsa bera garrantzitsu esan dabe, horren beste bider amets egin dugulako bihurtu dela garrantzitsue. Eta hori ez da txarra, horrek bide bat markaten dugu. Txikize esati gaitzik, hau liburuko printze hau benetan argize da. Eta beste pasarte baten esaten dau. Aurrera, zuzen eta artez, ezin daiteke oso urruti joan. Eta hori, egiz esan ondo baino beto daki herri honek. Gauzarik txikizen alortutoko be, bakigulako zenbat biribuelta, zenbat rekobeko eta zenbat geuze mobidu izen. Ona be gaur, adibidez, lerrobi marraztu zaila gara, ezta? Gerniketik etorri dana,
eta Bermiotik etorri dana. Ez talakon beti puntu biren arteko biderik laburrena lerro zuzena esaten. Telesforon maltzaga datost burora. Garrantzitsue, ez talakon bidie. Bide hori alkarregaz eitxie baino. Dakozen kurbe, semaforo, peaje, danak alkarrik pasatie, eta aldala ganera sentsibilidade desbardinek, eta aldala dauzen danak batunde. Ipar bategaz, independentzirantz. Eta gaur haitzetu gudoten azkanioko pasartien, honek printze txikizek, negozio gizon dirudun eta berekoi bat zetuten dau. Eta hori gizona dabil papel baten apunteten ikusten dauzen izar danak. Apunte utze gaitzik beranak esango bazien moduen. Nik apuntete hotez da listoa izarra neurie da. Eta ez da baitzen ezer horrekaz izarrakaz, giltzapien gorde dakon kajoi baten baino. Eta galdetuten zoie. Eta izarrak edukitzeak zertarako balio dizu? Aberatze izateko balio dit. Eta aberatze izateak zertarako balio dizu? Ba beste izar batzuk erosteko, beste norbaitek aurkituko balitu. Guk zorizonez badaku gure izarra, independentzi zen izarra. Erosi biharri paripe badaku. Baina guk ez dugu nahi, kajoi baten gordeta ukitzeko. Guk herri honen etorkizune erabakitzeko nahi dugu. Herri honen etorkizune eraikitzeko. Eta ze etorkizun, badanon artien erabakitzen dugune. Bai hori, eta ez beste bat. Akabateko, neuren gotez honen printze txikia bilen berba batzuk. Dinoniko, neure buruari galdetzen diot, izarrak ez ote diren argiztatzen, egunen batean, bakoitzak berea aurki dezan. Esan dute moduen hor, herri honek zorizonez, badako berana, badako beran izarra, independentzizena. Eta independentzi horren bile zuteko, independentzien izar horren bile zuteko arrazoiek, amaiketzu. Ni paino beto azalduko daui dana dela, oin agartuten zungo dizen amaike lagunek. Lehengoa izango zan hau. Euskal Herria munduan aitortua izateko eta bere biziraupena bermatzeko ezinbestekoa delako. Geure buruaren jabe izateko aukera bakarra delako. Eta bigarrena, Euskal Demokrazia parte hartzailea, zuzena, hurbila eta herritarra nahi dugulako. Euskal Herritarren eskakizunak, nahiak eta beharrak bere barne hartuko dituena. Hobeto bizi nahi dugulako. Geure etorkizun ekonomikoa eta soziala eraikitzeko burujabetza osoa behar dugulako. Burujabetza osoa behar dugu industria eta sektore publikoen garapenean zein lehen sektorean, lurralde kohesioan zein elikadura arloan. Burujabetza behar dugu osasun sisteman, finantza sektorean zein politika fiskalean. Gure hezkuntza sistema, oinarrizko hezkuntzatik, goi mailako ikerketa esparruetaraino, askatasun osoz garatu nahi dugulako. Euskal Herriaren beharrak behar bezala asetzeko. Bosgarrena. Parce que nous voulons construire une société solidaire fondée sur la justice sociale, l'égalité et les droits sociaux. Un vrai droit à l'emploi, à l'engagement et à une vie digne, des services publics forts et universels, un système de protection sociale, des retraites décentes, un partage équitable et de richesses bref, parce que nous voulons un Pays Basque sans pauvres. Seigarrena, gazteari eta biharko belaunaldiei Euskal Herrian bertan uros bizitzeko etorkizun bat eskaini nahi diegulako. Saspi, porque queremos superar el modelo actual, injusto y patriarcal de nuestra sociedad, porque queremos construir un Estado libre donde las mujeres y los hombres estemos en igualdad de condiciones.
porque queremos que la corrupción, la violencia de género, de discriminación, la exclusión social, el racismo de demás lacras sociales para continuar una sociedad de nuevo. Bederatzigarrena, herritar eleaniztunez osatutako Euskal Herri euskalduna nahi dugulako. Herritar guztiei inolako menpekotasunik gabe euskaraz bizitzeko aukera eskaini behar zailako. Munduaren aurrean euskaldun giza agertu nahi dugulako eta euskal kulturak munduan bere tokia izan behar duelako. Hamargarrena. Etorkizuneko proiektu erakargarria eta ilusioz beteta gauzatu nahi dugulako. Bakoitzarin jatorri eta sentimentu identitarioen gainetik eta famili politiko zehatzengatik harago. Euskal Estatua diversitatean oinarritua eraiki nahi dugulako, guztientzako eta guztien artean. Eta 11. Herritar libre eta zoriontzuen Euskal Herri librea nahi dugulako. Guk bai esaten diogu Euskal Estatuari, bai lehenengo Euskal Errepublikari. Gora Euskal Errepublika! Kanadala, honek 11 arrazoiek nonontzako neiku espadi zen, datorrela Txutxi Ariz Navarreta, eta arek seguruna ondino gehiago betopako dauzela. Eguerdion, dana esan da dago. Ez dakit nik zer gehiago esan aldo da, baina alegin duko nahi zerbait kontatzen bentsat. Bueno, zorionak, egundoko ekitaldia, martxa, eguraldi ere ederra, eta giro ederra dagoelako hemen. Eta, bueno, zorionakaz jarraituko dut, zorionak gure esku dago ekimenari, benetan Euskal Herriko bastar guztietara eroan dagoelako erabakitzeko eskubidearen grina, benetan oinarri soziala aktibatu eta martxan jarri dauelako, eta egundoko demokrazia ariketa martxan jarri dauelako galdeketa prozesuagaz. Eta baita zorionak herriz herri galdeketak antolatzen ari zarien plataformetako jente guztieri. Eskerra zuen lanari, benetan eskerrak zuen lanari, eta badakizue egundoko lana dela, eskerrak horri lortuko da aipatu dudan demokrazia ariketa erraldoi hori egia bilakatzea. Behintzat, zorionak guzti hori, ze hemen zaudeten asko eta asko badakit zabiziela horretan. Hemen, datorren domekan, parte hartzea da kontua. Benetan, parte hartzea egotea. Hori izango izateke arrakasta. Ea Larrabetzu gainditzea lortzen dozuen. Animo! Baina, arrakasta nire uste lortuta dago. Lortuta dago. Ze, azken baten, datorren domekan, seguru jente asko joango da boska emotera, baina hortik aparte garrantzizuena lana da. Egiten ari zarien lana da. Hor dago arrakasta. Herriz herri egiten den lana. Inkomunikazioak gainditu, konfiantzak irabazi, elkarlana burutu, konpromisoak konpartitu. Hori geldituko da herrietan, hori geldituko da herrietan. Eta oso garrantzitsua da aurrera begira daukagu zen erronken aurrean. Emaitzak estadistiketan geldituko dira, estadistiketako zenbakietan. Baina herrietan lana geldituko da, lanaren emaitza geldituko da. Da hori segurun dago lortuta daukazuela, beraz barriroge, zorionak eta aurrera. Baina datorren domekan ez da galdetuko ea urrengo egunean euria ala eguzki egingo dauen. Datorren domekan galdetuko da, benetan, Euskal Estatu independiente bateko herritarrak izan gure dugun ala ez. Eta galdera hori zuzenean doa geure herriaren da geure etorkizunaren kontura. Eta horrek eskatzen dau
behintzat oinarri sozialean guzti horretaz hitz egitea. Holako galdera bat maiganean jarri eta horretaz hitz egin gabe pasetea hori izugarrizko akatsa izango litzateke. Ez da batere naturala hori. Orduan, hitz egin behar dugu, Euskal Estatu hori zer den, zer etorkizun dakarren, zer eszenario zabaltzen dauen, eta hemen bota dire arrazoiak, danetirko arrazoiak, beraz ez da hasiko nio arrazoiak errepikatzen. Baina kontua da, arrazoi horiek balio deuriela jente guztiarentzat. Abertzale izan zein ez izan. Benetan, herri honetako etorkizuna bere buruaren jabe izatean dago, bere estatua eraikitzean dago, eta uste dut etorkizun hori dala egokiena mundu guztiarentzat, euskal herritar guztiontzat. Azken baten, arrazoietan ere argi agertu da moduan, geure buruaren jabe izan behar dugu denetarako. Euskal Herria bizirik mantentzeko, baina baita ere geure ekonomian aurrera egiteko, eredu sozial bat eraikitzeko, gure etorkizun bat eraikitzeko maila guztietan. Eta mundu honetan, 21. mendean, buru jabe izateko homologatuta dagoen modu bakarra estatua izatea da. Geuk bidea egitea, geure kontura bidea egitea, aurrera egitea, eta horretarako martxan jarri behar dugu herri hau. Horretarako herri hau martxan jarri behar dugu eta eraiki behar dugu gehiengo sozial independentista bat. Eta hori lan handia da. Lortu behar dugu herri honetan gehiengo zabala, ja lortu dugu gehiengo oso zabala erabakitze eskubidearen alde jartzea, hori izugarrizko pausua da, ezinbesteko pausua da beste pausu hori emoteko, baina guztionen atzean datorrena da gehiengo sozial independentista hori martxan jartzea. Eta hori herriz herri egin behar da lan hori. Beraz, datorren domekatik aurrera badaukagu lana herri guztietan, Busturialde osoan egundoko movimentu independentista bat martxan jartzea. Hori da kriston apostua. 21. mende honetan politikak eta denak kriston velocidadea daroa. Eta beste hamarkada batzuk dependentzia jarraitu eskero, ez dakit bat nora joango dan gure herria. Agian, ataka itzulezin batera sartu gaitezke, eta mende honek ez dau barkatuko. Beraz, espabilau gaitezen. Ze mende honek aukerak ere maiganean jartzen ditu. Aukerak ere jarri ditu maiganean, eta Europan bertan. Eta hor dago Katalunia bere bidea egiten. Bere bidea zuzen egiten, indartzu egiten. Aurten ere urte garrantzitsua izango da Kataluniarako. Eskozesak. Orduaz, 2018an, eta 18an espada 19an, berriro erreferenduna. Eta hor, seguru independentzia lortuko dutela. Hori landuta daukate. Hor dago Katalunia, hor dago Eskozia, eta gu, zer egiten dugu guk hain epel. Zer zentaile egiten dugu guk hain epel. Ezinbestez, herri hau martxan jarri behar dugu, prozesua zabaldu behar dugu. Hemen aurrean ikusten ditu umeak. Ume hoien gaitik. Ume hoien azetik etorriko diren umeen gaitik. Herri hau askatasunera eroan behar dugu lehen. Euskal Estatu bat eraikitzeko prozesua lehen martxan jarri behar dugu Europako momentu honetako haizeak aprobetxatuz. Bestela, ondorengoek inoiz ez dozkue barkatuko. Beraz, hori da aurrean daukagun lana. Baina ez dakit zer egin behar den oinarri sozialean, gure artean, ilusioa pizteko, lanean hasteko, parte hartzeko, baina indartzu parte hartzeko. Eta hori azpitik gora egin beharko da. Alderdi hori eta instituzioi begira gaitezen bagara, hor kontuak oso astiro joango dira. Herriaren indarra ez badago, ez dago zereginik. Benetan beti gorako indarro horrek jarriko ditu martxan alderdiak, jarriko ditu martxan baita ere instituzioak. Baina hasi beti gora egin behar dugu. Eta hori gu guztion lana da. Beraz, berriro dinot,
datorren domekatik aurrera badugu lana. Benetan, prozesu bat zabaltzeko indarra metatu eta herri hau martxan jartzea. Herriz herri martxan jartzea. Kanera, datorren hilabetea, datorren domeko galdeketen ostean, foko politiko asko Busturialdean jarrita egongo dira. Gernikako bombardaketaren 80. urteurrena da, Aberri eguna ere bertan egingo da, eta apirilean zehar Gernikan egongo da batez ere fokoa, eta Gernikan egingo dira 11 ekitaldi, 11 ekimen eta guztia, ezta? Eta hor ere bada apur bat hausnarketa bat egiteko. Gernikako gertakizunak 80 urte. Gernika genozidio estrategia baten barruan egin zen sarraski bat, ezen gerra istripu bat. Genozidio estrategia baten barnean kokatuta dagoen sarraski bat da hori. Eta sarraski hori iruditzen duen kuadruan, Picassoren kuadruan, hor sufrimentu handia, sarraskia da hor dago txori bat egan gora begira. Eta azkenean, kuadro hori, margolan hori bilakatu da munduan, sarraski bat era gordinean agertzen duen kuadru bat bilakatu da askatasunaren eta bakearen ikurra. Eta txori hori askatasunera doa, baina txori hori lagun dezagun, joan gaitezen danok, behingoz, Gernikako txoriegar batera herri honen askatasunera. Hori da apostua, animo eta aurrera, gora Euskal Estatu independientea, gora Euskal Errepublika! Bueno, txutxik esan dagoelez, zita batzuk badaukoguz. Datorren, domekaku esango gu. Apirilean bia, importantea da guretzat, esan da daudana. Parte hartu bidu, bai edo bai. Transmitidu bidu, beharrezko edala mundu guztize geure inguruen dabilen guztizedi esan egokize dela konbeni jakule bai esati, independentziari. Eta urrengo datak orain Anderrek esango dauz. Txutxip esan dau, bai goguratutik gaitxip bakarrik, datorren apirilen 16 esango dela, Aberri egune Gerniken, eta handakule independentisto danok beste itzordu bet, askatasunen eta bakien alden Euskal Herriz edalako nera erabaki bidauena. Beste barik? Besarkada bat danoi, ondo pasa, hor daukazu ezeo zer jateko, eta gaigiruen amaitzuku gaurkuen. Gracias.